Grabatzen ari garen unean, goizeko ordu bat laurden gutxi diren honetan, bihar, edo hobeki esan da gaur, hasiko den Masters CaixaBank txapelketaren nondik norakoak, analisia eta pronostikoak egingo ditugu, beraz, besterik gabe, has gaitezen. Lehenik eta behin, gogora ezagun aurten formatu aldaketa egin dutela izan ere, aurreko urteetan sei bikote izan dira guztira itzuli bakarrera jokatu izan dute, lehenengo biak zuzenean sailkatu dira eta hurrengo biek hirugarren, laugarren eta bos eta en, bai horixe, hirugarren, laugarren eta bosgarrenak playoffa jokatu dute eta seigarrena kanpoan geratu izan da. Aurten baina zortzi bikotek jokatuko dute itzuli bakarrera baita ere, lehenengo biak zuzenean sailkatuko dira finalerdietara, hirugarrenak eta seigarrenak playoffa jokatu beharko dute eta laugarrenak eta bosgarrenak ere playoffa jokatu beharko dute eta hortikan aterako dira lehenengo bien aurkariak finalerdietan eta azken biek agur esan beharko diote hasieratik txapelketari. Esan dezakegu aurtengoa gainera oso oso txapelketa orekatua izango dela. Zergatik bikote oso orekatuak jarri dituztelako. Beti bezala Baikoko eta Aspeko pilotariak nahastu egin dituzte eta erabaki baten ostean orain hilabete aurkeztu zuten txapelketa eta honela geratu da txapelketa. Altuna hirugarrena eta Iztu eta batetik, Artola eta Arrezusta, Ezkurdia Albizu, Jaka Martija, Laso Tolosa, Etxeberria Mari Ezkurrena, Peña Zabaleta eta Zabala Imaz. Bikote guztiek euren doaiak eta ahulguneak dituzte noski eta beno, beti egin ohi dugun bezala guk sailkapena nola ikusten dugun, nik sailkapena nola ikusten dudan esango dut eta gerora ba beno, horrekin goazen heinean bikote bakoitzaren azterketa egingo dugu. Eta lehen postuan Etxeberriak eta Mari Ezkurrenak osatzen duten bikotea ikusten dut, iruditzen zait bikoterik osoena hau dela. Jon Mari Ezkurrenak beti udan sekulako une gozoa hartu ohi du, aurtengoan ere horrelaxe izaten ari da. San Fermin torneoan erakutsi zuen zenolako ahala duen pilotaria den, naiz eta finala galdu zuten sekulako ahala eta eta beste atzelariarekiko nagusitasun ikeragarria erakutsi zuen eta gainera aurreko kuadroetan Peio Etxeberria izango du. Peio ere oso une gozoan iritsi da, kolpe gogorra izan zen ziuraski beretzat buruz buruko txapelketa ezin jokatu izana, baina gero lauterdiko San Ferminetakoa jokatu zuen, egia da behar bada ez berak nahi zuen bezala noski, baina hortxe aritu zen eta orain binaka asko jokatzen ari da eta Mari Ezkurrenarekin jartzen badute kontutan hartuta honek irekitzen dituen zuloak, ba Peiok ez duela barkatuko iruditzen zait eta eurak ikusten ditut lehen postuan. Bigarren postuan Artolak eta Rezustak osatzen duten bikotea ikusten dut. Batetik, Beñat Rezusta atzeko kuadroetan egia da ez dabilela orain urte batzuetako freskotasunarekin, erregulartasuna ere, beno, ez guztiz, baina apur bat galdu duela esan daiteke, eta Iñaki Artola ere herenegun, berragertu zen Amorebieta Etxanon, lesio baten ostean, eta ikusi beharko da, ea itzulera hori nola hartu duen Iñakik, baina iruditzen zait, bikote oso indarsua dela, eta zer esan handia eman dezakena. Hirugarren postuan Peñak eta Zabaletak osatzen duten bikotea ikusten dut. Zergatik hauek hirugarren postuan behar bada beste kasu batean lehen postuan ipiniko nituzke, baina kontutan hartu behar da Jose Javier Zabaletak min hartu duela eta atzo jakin genuela ba, Masterseko lehen jardunaldian Iñigo Bikuñak ordezkatuko duela eta beraz horrek noski asko aldatzen du panorama. Bestela bikote oso oso indarsua da, zentzu handiarekin egindakoa, batetik Zabaleta denok dakigu zen olako pilotaria den, atzeko kuadroetan zulo asko irekitzen dituena, aurrelariari pilota asko kentzen dizkiona, eta zulo horiek irekitzeak ba, errematatzaile bikain bat eskatzen du, eta hori Jonander Peña da, sekulako momentuan dago, behar bada
profesionaletan bere unerik gozoenean egongo da une honetan, egia da lau terdiko txapelketan finalerdietara ere iritsi zela, baina San Fermin torneoan bi finalak jokatu ditu, biak galdu egin ditu, baina aurrean egungo pilotarik onena izan duelako noski, eta asko jokatzen ari da, konfiantzaz iritsiko da gainera Masters honetara, eta ziur motivazio handiarekin hartuko duela Jon Ander Peñak. Laugarren posturako altuna hirugarrena eta iztueta ikusten ditut. Beno, hauek lasai ederrean ere bigarren postuan geratu daitezke, baina laugarren postuan ipiniko ditut batez ere Martxel Iztuetaren galdera ikurranatik, ez? Martxel Iztuetak erakutsi du promozio mailan eta lehen mailako pilotariekin ere jarri dizkioten kombinazioetan zenolako pilotaria den, baina oraindik ere ezin da ahaztu 20 urte besterik ez dituela. Egia da, gaur berrian egin dioten elkarrizketa batean esan du, 6 kilo irabazi dituela, hau da pixkanaka pixkanaka gorputza hartzen ere ari da tolosarra, eta, bueno, iruditzen zait presioak ez diola erasango, beretzat oso oso erakusleio polita izango da, Masters CaixaBankeko torneo hau, gainera norekin eta egungo pilotaririk onenarekin, altunarekin, jokatuko du, beraz, orain artean bigarren mailan erakutsi du, presioak ez diola erasaten, pilotari lasaia dela, kantxan zentratzen dena, horrez gain pilotarekin sekulako aurkikuntza du bere era ematerako garaian, hankak oso ongi mugitzen dituen pilotaria da, dotorea, bi eskuekin pilota erraz kentzen duena, laugarren, hirugarren kuadroan hartzen duenean eta eman behar zaionean ere pilota atzeratzen duena. Ezaugarri guztiak ditu iztuetak, baina horixe, oraindik ere galdera ikurra batez ere goi-goi mailako atzelarien aurka nola arituko den. Eta horregatik laugarren postuan eta altunaz zer esan, ba, iztuetari dena alduen guztietan lagunduko dio, ziur gainera partida askotan erakustaldiak ere emango dituela dagoen unean kontuan hartuta, eta ikusi beharko da, baina bikote oso interesgarria altuna hirugarrenak eta iztuetak osatzen dutena. Bosgarren postuan Ezkurdia eta Albizu ikusten ditut. Biak ala biak orain, bueno, profesionaletan jada izen handiak dira, batetik Joseba Ezkurdiaren inguruan zer esan, bi aldiz binakako txapeldun, hiru aldiz lauterdiko txapeldun, behin buruz buruko txapeldun orde, pilotari handia, goi mailan urte asko daramatzana, eta Jon Ander Albizu beste horren beste, binaka hiru final jokatu ditu, egia da ez duela bakar bat ere irabazterik izan, baina beti hor goi mailan dagoen pilotaria da, hortzen oso asentatua dagoena, eta esperientzia handiko bikotea da, eta edozeini susto galantak eman aldizkien bikotea. Eta ikusi beharko da, ikusi beharko da ea zer erakusten duten, Jon Ander Albizu azken partidetan ongi ikusten ari gara, Altuna eta Martijaren aurka San Ferminetan sekulako partida jokatu zuen ataundarrak, eta ikusi beharko da ea nola dauden biak ala biak, eta Joseba Ezkurdiak batez ere aurrean, ba hori, azkenengo partidetan behar bada pixka bat kostatzen ari zaiona edo pilota mugitzea da, eta baina pilota honek mugitzen badu sekulako zuloak irekitzen ditu eta arrisku handia duen pilotaria da. Seigarren postuan Jakak eta Martijak osatzen duten bikotea ikusten dut. Jada elkarrekin dezentetan jokatuak dira, binakako txapelketa nagusi bat jokatu zuten, partida asko jokatu izan dituzte elkarrekin, lehen urtean ere oker ez banaiz Mastersa elkarrekin jokatu zuten. Beno, ez da behar bada kolpez hautsiko duen bikote bat, baina lana inposatuko duena beti. Hori beti Julen Martijak atzean sekulako bermea erakusten du, horrez gain San Fermin torneoan Jokin Altunarekin erakutsi du pilota aurrean hartzen duenean luzatzeko gaitasun handia duela, horrez gain oso oso gutxi galtzen duen pilotaria da esan dugu, eta aurrean eri jaka izango du. Jakak nahiko irregularra hasi du uda aurrekoan Altuna eta Martijaren aurka hain zuzen Albizurekin sekulako erakustaldia eman zuen, baina lau terdikoan ere utzi zituen hankazulo batzuk,
eta beraz ikusi beharko da ea Mastersonek zer moduz zarrapatzen duen Lizartzarra, baina iruditzen zait edozein irabazteko gai den bikotea, hau ere. Zazpigarren postuan Zabala eta Imaz ikusten ditut, Ander Imaz, beno, ez dugu bere mailarik onen onenean ikusi San Fermin torneo honetan, atzeko kuadroetan askotan sufritzen, eta beno, horrek noski Javi Zabalari testu ingurua aldatu egingo dio, ez batez ere ez dutelako atzelari jotzaile batekin jarri, eta horrek Zabalari ba, beste lanketa bat exigituko diolako, baina hala ere Javi Zabalarentzat iztuetarentzat bezala erakusleio oso polita izango da Mastersaren hau, ez baitu sekula lehen mailan edo goi maila pilota profesionaleko goi mailan lehen mailako txapelketarik titular moduan jokatu, orain aukera eman diote eta aukera paregabea du eta ikusiko dugu ea nola hartzen duen eta azkenak Laso eta Tolosa ikusten ditut, batez ere, ba beno, Xabi Tolosa behar bada gainontzeko atzelariak begiratzen baditugu atzelari esango dugu mai koxka bat beherago dagoen atzelaria dela, baina aurrean Unai Laso izango du, egia da honek ere ez duela bere unerik gozoena pasa orain San Ferminetan hor finalerako, lauterdiko finalerako atarian geratu zen, baina Peñak erraz irabazi zion, gero binaka ez dituen partida distiratsuak egin, eta beno, nahiko galdera ikur biltzen dituen bikotea, Lasok eta Tolosak osatzen dutena. Hauxe beraz, esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan agur.